Kaixo danoi, Guilty Gear partida sorta berriarekin natorkizuet. Politak edo interesgarriak iruditu zaizkidan borrokaldi batzuk hautatu ditut erakusteko. Third Strike ere ibili nintzen pixka bat jolasten eta asko atsegin dut, baina zer esango dut, joko hau gehiago atsegin dut. Third Strike jokoaren parri unibertsala da joko horren mekanika esanguratsuena eta arrezkero hainbat jokoei gehitu diote estiloko sistemaren bat garatzaileek. Joko hontan slashback deitzen diote, baina ez da Capcomen jokoan bezain garrantzitsua, gehien bat bi fotogramako lehioa baino ez duelako. Presiopean zaudenean erabili dezakezu, baina ez da estrategia ona aurreigarpen gisa erabiltzea. Asmatu ordea, eta berehala berreskuratzen duzu zeure pertsonaiaren kontrola, blokeoa animazioa amaitzera itxarotera behartuta egon barik. Normalean aurkariarentzako oso abantailatsuak diren presiokateak moztu eta zigortu ere egin ditzazkezu. Oraintxe nire aurkariak egingo didan bezala, beitu txak. Volcanic Viper mugimenduarekin huts egiten du, baina ez naiz zigortzeko gai mugimendu horren jarraipen ostikoaren beldur naizelako. Milenioko mixapa egiten diot orain, tximletak ez dio jotzen, crossapa deusestatu eta jaurti. Sol bat gai, izkutuko grappler pertsonaia da egiatan, eta komando jaurtiketa asmatzen duenean, minpilo bat egiten dit. Sidewinder errepikapen horiek ez dira bat ere errazak. Azkenean, kontraerasoa asmatzen dut eta garaipenan ere ganatu. Hurrengo partida jokalari berdinaren aurka da. Bekiek distira egiten didate jokalari honen izena lobian ikusten dudanean. Oso estilo eroa eta zuhurtzia gabea erabiltzen du eta bere aurka jolastea beti da esperientzia zirraragarria. Sol jokalari askok Grand Viper mugimendua erabiltzen dute eta azkeneko kolpean Roman Cancel erabili mugimendu oso zigorgarria izatetik mugimendu oso abantailaduna izatera igaro daden. Baina ondo dakidanez bere asmoa zein den slashback egiten diot. Zigortu egiten dut edonola ere eta tentsioa beharrezean xahutzen du. Beldurrezko jokoak ez dira zertan ilunak eta iguingarriak izan behar. Beitu hemen Sol, Volcanic Viperra kanzelatzen bigarren Volcanic Viperrarekin ezustikoan harrapatzeko, sekulako sustua. Biok azkeneko kolpearen bila, saiatzen naiz cross-up egiten eta prest zegoen. Bigarren rondaren zorigabeko hasiera nire partez, alde guztietatik jasotzen dut. Antiaereoa erabiltzeko aukera, baina nola ez bere reversalak irabazten dit. Badirudi gainazpi egiten hasiko natzaiola, baina bapatean raiot estampera bilina duela erabakitzen du, eta beitu hau, baina ze zirko da hau, eta gainera ez diot konboa ondo egiten eta beste reversala erabiltzeko aukera ematen diot. Ez nau bere azpilokoekin berriz harrapatuko eta zigortzen dut, baina burst erabili behar dudala erakurtzen dit, Roman Cancel erabiltzen du Grand Viperra bertan behera usteko, defendatu eta zigortu egiten nau. Oso ondo jokatua bere aldetik. Baiken pertsonaiaren berezitasuna alfa counter estiloko mugimenduak erabili ditzazkila da. Kolpe batetik babesten den unean kontraerasoa erabili dezake. Egiatan mekanika unibertsala da eta pertsonaia guztiek egin dezakete 150 tentzioren truke. Baina baikenek aukera gehiago, hobeago eta merkeagoak ditu. Horregatik kontu zibili behar naiz eta ezin ditut nire ohiko presio kateak erabili bere aurka. Burst erabiltzen dut ertzetik ihes egiteko eta oso ondo ateratzen zait neuk jartzen dudalako bera ertzean. Handik pozik egin dezake presioa horma erabili barik, baina zailagoa da baikenen aurka. Kombo desegokiak orazkenean, baina garaipena lortzen dutala ere. Eskumako bit hitza kolore ilunez agertzeak konboa benetakoa ez dela adierazten du. Nonbait ihes egiteko aukera izan du, baina ez du ihes egin. Motelegia naiz bere presioa geldiarazten eta nire defentsa zeharkatzen du. Baikenek bizitza gutxi dauka, baina min handia egiten du baita ere. Ta bigarren aldiz, berdin irekitzen nau. Jauzi bikoitzarekin ziria sartzen diot eta turismo gidatuan eramaten dut ertz batetik bestera. Babes puntua daukaten mugimenduak erabiltzen saiatzen naiz bere kontraerasoa egiteko, baina ez naiz une egokia asmatzeko gai. Beituz eta malgarria, behin edo berritan baino ez dut erasotzen saiakera bakoitzean kontraerasoen beldur naizelako.
Aizerrota mugimendua blokeatu ostean nire txanda delakoan nago, baina baizera. Estetikoki, biken diseinu erakargarrienetarikoa duen pertsonaia dela iruditzen zait, eta erabiltzen ikasi nahiko nuke. Joko hontan, pertsonaiak oso ezberdinak dira haien artean. Ez nintzateke zerotik hasiko, baina denbora luzea beharko nuke pertsonaia ikasteko. Oraingoz, ni baino traketzagoak diren jokalarien aurka erabili dezaket noizean behin. Horrek ez du konektatzen kontrakolpean ez bada. Bi S sakatu ostean, bide sakatu beharko nuke, baina ohitura txarra hartu dut. Horrelako gauza zehatzak, errazak dira, nabaritu eta hobetzeko. Baita ere, tximeleta gehiegi erabiltzen dut. Oso ona da pertsonaia gehienen aurka, iez egitea zailtzen dielako. Baina baikeni, kontraerasoa egiteko aukera gehiago baino ez dizkio eskaintzen. Beitu interakzio hau. Kristona. Ez diot aukerari etekina ateratzen ordea eta irabazten dit. Potemkin jokoko benetako grappler pertsonaia da. Zorionez niretzako pertsonaia errazena Angirekin irabazteko botoi bat dela eta. 5P. Lau fotogramako hasiera, irismen kilometrikoa, 3 fotogramako abantaila babesterakoan eta konboa hasteko tresna. Botoi honen makalune bakarra, ez dituela makurturik dauden aurkariak jotzen. Potemkin eta Justice izan ezik. Gutxienez, Potemkinen aurka konboak ez du konektatzen. Baina berdin du, ikusi zein opresiboa izan daitekeen. Hori erreakzioz kontra erasotu dezakezu, ni baino bizkorrago ibiltzen bazara. Ez 5P bezain ona, baina 3K botoia oso ona da baita ere Potemkinen mix-up saiakerak gelditzeko jakitze egoeretan. Jaurtiketen aurkako ilaskortasuna eta beheko erasoen aurkako babes puntua lehenengo fotogramatik dauzka. Potemkinek dituen 3 aukera nagusietatik 2 deusestatzen ditu botoi bakarrak. Jokoak fotograma bakarreko buffer sistema eskaintzen du jaikitzean mugimendu normalentzako. Horregatik zaila egiten zait Angik dituen babes puntuak horrela erabiltzea, baina tira hori skill issue nire aldetik. Hurrengo borrokaldia izan da bigarren Guilty Gear bideo hau egitera bultzatu nauena. Oso partida polita geratu dela uste dut, kung fu filma bateko koreografia bezalakoa. Jauzi egingo dudala irakurtzen du, baina oker dago eta zigortzen dut. Nire presiotik ies egiteko erabiltzen du burst, baina presnago jazarpenarentzako eta babes puntua aktibatzen dut. Ertzetik aldendu ez dadin kalteku txandia jartzen diot bidean, baina bigarnean ez naiz behar bezain bizkorra. Neuna ez orain bere burua egoera korapilatsuan ikusten duena. Burst erabiltzen dut hemendik ateratzeko, baina ez dit askotarako balio. Kolizio kutxen arteko interakzio bitxi batek ertzetik ateratzen nau ondorio zalantzagarriekin. Eskumako horma atsegin ez baduzu esaten dit, guazen ezkerrekoa ikustera. Hurrengo kolpeak akatu nazake, beraz ahaldudan moduan saiestu behar ditut bere erasoak. Honen aurka nire aire komando jaurtiketarekin utz egiten dudan bigarren aldia. Konbo tresna da antiaereo tresna baino. Cross-up overhead mugimenduarekin ez ustekoan harrapatzen dut baina jarraipenik ez? Ez dut sinisten miti hori gaizki egin dudala. Irabazteko beste aukera zapusten dut, erabaki ona, baina irabazten deitala ere. 6P erabili dut oramaieran hainbat aireko erasoen azpitik igarotzen delako, hemen bezala. Bere erasoaz babesten naiz eta airetik etortzen zaidanean 5P antiaereoa. Zaila da, Angiren presiotik ies egitea, beraz lortzen duen bezain laster erabiltzen du burst, baina babes puntuaz baliatzen naiz Ryujin zigortzeko. Berriz ere, bere cross-upa gelditzen dut 5P antiaereoarekin eta garaipena nereganatzen dut. Ryujin azpitik igarotzen naiz 2D botoiarekin, Kriston with punish egiten dit, babes puntuaren auto norabide zuzenketaz baliatzen naiz, 6P Ryujin azpitik igarotzeko baina jarraipena zapuztu egiten dut, ez dago inor munduan cross-up hori ikusten duenik, eta bizitza abantaila handia ateratzen diot. Ertzean gatibu mantentzen saiatzen naiz, baina ies egiten du. Egoera desabantailatsu ontatik atera behar dut eta hobe burst erabili. Urrunegi dago konboa jarraitzeko, reversal horrekin jotzen nau,
Nere jainko erreflexu bedeinkatuei esker babespuntu antiaereoa asmatzen dut. Ta behitxo amaiera. Txak! Mendebaldeko azkarrena, ezu. Biok eduki dugu burutapen berdina eta nire mugimenduak irabazi dio. Tira ba, hau izan da guztia, atsegingarria izan zaizuela espero dut, zoazte pikotara.